Gaur Euskal Herriko langilerian garai sozioekonomiko zainetan murgilduta gauzkaten honetan, kapitalismo ultraliberalak gure herria eta gure herriko langile klasea deuseztatu nahi duen garai honetan. Banketxeak diru publikoz hornitzen ari diren une honetan, politikariek erreformak eta erreformak inposatzen ari diren une honetan. Linder Industria Sozial Anonimoko langile komitetik agerraldi publiko hau egin izan nahi dugu adierazpen hauek jendarteari eta langile klaseari igorre ahal izateko. Alde batetik, eskerrak eman eta jakinaren gainean ipini ahal izateko da gaurko agerraldia. Azken urte gogor honetan laguntza eman diguzuen guztion aurrean agertu eta eskerrak emateko. Eskerrak eman gure laguntzan kalera atera izan zaeten langile komite, langile norbanako eta jendarte orori. Zuen laguntzak eta indarrak guk behar genuen borroka perspektiba sendoa hartzen lagundu diguzuelako. Eta jakinarazi borrokari esker gure borondatearen aurka Rinder enpresak inposatu eta gaur egun arte aplikatzen zetorren erea atzera botatzea lortu dugula. Bai epaitegieak ere balio gabetu egin dio enpresari, baina honekin gure gatazka ez dela amaituko badakigu. Enpresak ez duela amore emango badakigu enpresarien goze ase ezina amaik gabea delako. Dena den, pozik gaude garaipen txiki bat lortu dugulako gure borrokarekin. Eta orain, inposaketaren bidez, aplikatzen etorri diren ere uster honek utzi dizkigun ondorioak ordenatu beharrean gaude enpresaren aurrean.